Abuztuan hirian geratzeak ez du txarto pasatuko dugula suposatzen, eta Bilbon, diru asko gastatu gabe, ondo pasatzea dago. Bilboko udalak 600 terraza baimendu ditu aurtengoan, eta horietako bakoitzean indarberritzea daukagu. Indarrak berreskuratu, adibidez, hondartza berdean edo zer egin dezakegulako. Ni etortzen naiz musika entzutera, erlasatzera, bebai Bilboko argazki politak ateratzera. Errekalde eta Larraskito auzuen artean kokatzen da San Antonio parkea. 135.000 metro karratu ditu zonaldeak, eta bertan umeekin jolastu, paseiatu eta eguzki hartu dezakegu. Baina ez hori bakarrik. Gimnasia egin aldugu eta gero dutxa bat hartuta freskatu gaitezke. Batzuek berdea ez, baina beste batzuek gorriek gustukoago izan aldute. Bidegorria. Bizikleta hau alokatu dut bidegorritik juteko. Ibili, korrika egin, osasuntsua da eta gainera ez du kutsatzen. Eta hiriko ibaian igeri egitea agian ez da osasuntsua, baina bai bertako ariketak. Dela piraguismoa, direla kaiakak, pedalak edo navigazioa bera. Ontzi honetan nabigatzeak hiriaren beste ikuspegi bat ematen digu. Hemen, Bilboren alde exotikoenak bereganatuko gaitu. Urrunean, Begoñako basilikak agur esaten digu. Prestatua dago, aste nagusian bueltatuko direnei ongi etorria emateko.